Pizzak eta kaitzak eta gero pilautuko dira. Zer da, kitzera. Arkaitzetara. Baina begiak eta hola, eta hoi irailean egiten den kontua da. Bai, gu, epoka hortan bide. Bai. Solitarentzat firma biltzen egia. Zegambako solitarentzat. Vale, así. 17 con 24. Tres. Son un poco grandes igual. ¿Cómo que no? ¿Trabaja solo? Ya estamos en Navidad casi, como que dices. Pues es mejor que no me Hausen model, zaborron txira bat. Holanda ya lo tiene. Nafarroa, Zubero. Porque esto es así, yo voy a ponerle ahí la ¿Zeitzu, Oso. Zerbait dudan bat balin dugu argitu nahi, hau nahi, hamin bitua pasarte. Bi egunetan izan dira kontxoak gaztagai, 12 tabernek hartu dute parte, eta horien artean hementxe ditugu sarituak. Bueno, bienvenidos a todos a esta 45 edición de Buscantza Eguna. Con muchos años el tiempo no acompaña, pero bueno, este es un handicap que tenemos ya y os animamos a todos a participar en las diferentes actividades que tenemos. Por otra parte, acabamos de celebrar la 15ª edición de Museo Pinchos, en este caso de Buscantza, con Morcilla. En el mismo han participado 12 bares y de estos dos aquí tenemos a los dos ganadores. También su premio. Por un lado tenemos el pincho más original, ha sido para hablar de Zureta. Pasen por favor. O sea,
Plastik azpiazpitik hori da. Eskerrik asko. Bueno, Malen Tellerriak eskuratu du pertsonentzako afariak abian jendetxean. Eskerrik asko danoi, eta orain gozatu herri kiroletaz eta gastatu buzkantza eta gure kiroletaz. Eskerrik asko. Gloria bigarren eta sain zaldua, horrengo zita, ahenduan izango dela hasieran hori apustu egina ditu, eta izutu arreia bosgarren aurka, azpirtuko zuten plazan, amarkan herri, 10 kilometro horretako saioa, eta lehen mailako kartela gortuta, hori egiztera abendik, eta gero segida emango dute, bueno, eta gero abentzaketa bizituan ikututa. Ahora baterik ere, gazkote begira, hori da, zaila. Baita horre aderare, ondo usari, zirikoen eta berroi segundo. Ezazira, mentuko. Aizkorai, bebea, zazpi segundoren aldea, bizitu bat eta berroi, eta bizitu bat eta berroi, eta zazpi. Eta hartzeko eta berroi, horrean, eta jarrikaren ezero duzuetan. Eta hartzeko zuzari, gaitza, eta gure ikusten ari gara nabarreko hau, barrenean Jesufari, barrenean Arantze, hortari begira binak, haratu zazitzen da, Arantzera. Baita, demora iruditu eta marxo ondo. Hola, arrazpizua hartzen dutiko dugu. Aldo eta mobertzaren da. Bueltan aktividad hauek, hor da musika ya, gainean ja esaten, sartu gondau. Mira, vamos, mira. Horra melotzaio bat nabai, gondau bedea, martxan eta baita beste ere, hortupa, datoren urtean,
lehen mailiakoekin arituko da. Bueno, hori aurretik pizka galdu dugu. Hortik anemara dela pizka, barrenea nahi da. Bueno, segundua profundila hor. Segundu polia, baina hori bere amaika minutu eta hogeita hamazazpi segundu. Eta baita hori ere, amaik minutu eta segundu. Hogeita segunduren aldera. Alkarri rosteko amonez. Eta hori lan urdiko denak. Goian, hau da hor.